hot out here. No, I don't mind though. I'm just glad to be free. You know what I'm saying? Take the shackles off my feet so I can dance. I just wanna praise you. What you wanna do? I just wanna praise you. Yeah, yeah. You broke the chains, now I can lift my hands. Feel me? And I'm gonna praise you. What you gonna do? I'm gonna praise you. In the corners of my mind, I just can't seem to find a reason to believe that I can break free. 'Cause you see, I have been down for so long, feel like all hope is gone. But as I lift my hands, I understand that I should praise you through my circumstance. Take the shackles off my feet so I can dance. I just wanna praise you. I just wanna praise you. Praise you. You broke the chains, now I can lift my hands. I'm not gonna praise you. I'm gonna praise you. Everything that could go wrong, all went wrong at one time. So much pressure fell on me, I thought I was gonna lose my mind. Lord, I know you wanna see if I will hold on through these trials, but I need you to lift this load, 'cause I can't take it no more. Take the shackles off my feet so I can dance. I just wanna praise you. I just wanna praise you. You broke the chains, now I can lift my hands. And I'm gonna praise you. I'm gonna praise you. Been through the fire and the rain, found in every kind of way, but God has broken every chain, so let me go right now. Take the shackles off my feet so I can dance. I just wanna praise you. I just wanna praise you. You broke the chains, now I can lift my hands. I just wanna praise you. I just wanna praise you. Take the shackles off my feet so I can dance. I just wanna praise you. I just wanna praise you. You broke the chains, now I can lift my hands. And I'm gonna praise you. I'm gonna praise you. Espero bien, José. Txalo, bero bat, Danbudens Akademiako lagunei. Zer moduz, festarako gogotxu ez da? Festarako gogotxu entzun nahi zaituztet. Esan diate, egiluzekoak oso animatua zaretela, nabaritu da dila. Festarako gogotxu? Bueno, hori beste gauza bada. Ongi etorri, mila esker hemen zaudeten guztioi, ongi etorri Tabakalerara. Martxoaz geroztik martxan jarri zenuten, okerrez banaiz, alaxe kontatu didate, eta bideotan ere ikusi zaituztet, martxoaz geroztik foru aldundiak sustatzen duen I gazte dinamika honen parte izan zarete, eta nire eskubietara dudan gazte sortzaile hauekin egon zarete, sarean egon zarete, txalo ero bat sortzaile hauen zatere. Eta gaurtik aurrera, asteazken ontatik ere aurrera, sarean konektatuta jarraituko dugu nola ez, baina azken txampa borobiltzeko, dinamika hau behar den moduan bukatzeko, festa bat, sekulako festa, ikusi duzu Danbudens Akademiako lagunekin, sekulako festa antolatu dugula zuentzat neurrira egin dugun zerbait da oraintxe ekin berri dugun hause. Eta gaurko ikuskizun bikain hau, hemen zuzenean zaudeten hori esango dizuet, begi bat edukitzeko hemen taula gainean gertatzen denari begira, baina eskubiko edo ezkerrekoa zuk aukeratu begietako bat mobilera begira edukitzea eskatuko dizuet, ze lehiaketa batera martxan jarriko dugu, gaur zuekin zerbait nahi dugu egin, gaur sari potoloak banatuko ditugu, eta gaur egingo dugun lehiaketan ere sariak zeure ganatuko ditugu, beraz. Hemen gertatzen denari adi, baina eskuetan, erakutsi da zuen mugikorra, izango dituzu eta. Bale, badaude. Bale, listo, lasaiago geratzen naiz. Donostiatik zuzenean, hementxe nire artean, Egiluze, giroa bero, ez da, txalo? Bueno, honek ja beste itxura bat hartu du, eta Gipuzkoan Barrena, zer moduz hor Gipuzkoan Barrenako ikastolako klasekideak, txalo bat, beraientzat ere, eta txalo egin dezatela beraiek. Hor daude. Ongi etorri zuei, Tabakalerara.
Esaten ari ginena talentuarekin hasi du gaur ekitaldia, Bamboo Dance Akademiako lagunekin, Wall of Dance, mundu mailako txapelketarako sailkatuak izan dira beraiek, bada marka beraz, segulako profesionaltasuna erakutsi digute gaur hemen taula gainean, eta gertu-gertutik jarraituko du euren arrastoa ze merezi du benetan. Zenbat erronka, zenbat kontu izan dituzuen dinamika honen bueltan, ezta? Sortzaileen lanak zuzenean jarraitzeko aukera izan duzue, mandizuegu, bideoak, memeak sortu dituzue, erronka ezberdinetan parte hartzeko aukera ere izan duzue. Ondo egindako lana, saritu egin behar izaten da, eta gaurkoan banatuko dugu, sariak banatzen hasiko gara minutu gutxiren bueltan. Adi jarraitu hau guztia, esandakoa zuzenean, baita streaming bidez ematen ari garen bertan sartu, eta igazte Instagram kontuan sartu, eta hortxe topatuko gaituzue. Talentu hitza esan du, talentu hitzarekin horri segika edo abia puntu moduan hartuta, badaukat hemen lagun bat gertu, hortxe fitxatu dut, Ilargi izena du berak, berak txiki-txikitatik daki zer den talentua, begira, pentsa, txiki-txikia zela, jostaiuzko mikrofona batekin jolasten hasi zen, bere abentura artista bezala ez, bere musikaren alorreko abentura horrela hasi zen, orain eskuan duen mikrofona ez da jostaiuzkoa, hori benetazkoa da. Orain bere kontu dabile kontuak, bere kantuak eta egiten, disko batean, disko berri bat Kilasisa izeneko disko bat kaleratu berri du, ez da Ilargi, lezotar musikari gazte honekin lehendabiziko pausoak emango ditugu, eta gai sozialak, gai sentimentalak biltzen ditu lan horretan, zenbait kantu ezagutzen dituzu da, baina gaurkoan iruditzen bazaizu ukitu Ilargi personalago bat erakutsiko diguzu, zer eta maite dut izeneko kantuaren bitartez. Ilargi, txalo bero bat! Gauero
ezin mugitu, aurpegi gorria saiestu. Burua guztiz makurtua, itzala topatu babes lekua, zuri zoztua. Lotxaz gainezka, ezin zaitut entzun horroka, galdu duzu ausardia, non da piztia. Heldu da momentua, kaixo esateko duzun gogoa, aurrera emanez pausoa. Nabari da zure dardara, espali begiak beste aldera, utziz ikara. Lotxaz gainezka, ezin zaitut entzun horroka, galdu duzu ausardia, non da piztia. Maite nauzula esan, lurrak irenstean, zerua ukitzean, hodeien artean. Lotxaz gainezka, non da piztia, lotxaz gainezka piztia. Lotxaz gainezka, lotxaz gainezka, lotxaz gainezka. Lotxaz gainezka, ezin zaitut entzun horroka, galdu duzu ausardia, non da piztia. Txalo bero bat, odikentzat, ni esker odik. Jo, pentsa, txikitan bere arrebarentzat bideoklipak sortzen hasi zen abenturak orain nora eraman duen, ez? Orain berarentzat egiten ditu gauzak, hori da bidea, ez? Ba, horretan dihardu odikek eta dance estiloari helduta, zenbait kantu ezagutzeko aukera eman zigun, ze okerrez banaiz digitalki aurkeztu zenituen arnastu edo ta tximak, bezalako kantuak, edo zen kasutan orain txentzun berri dugun hau, da Lotxaz gainezka. Lotxaz gainezka remixatu esango dugu, eta gaur primizian estrenatu nahi izan du hemen guretzat eta zuentzat, beraz, txalo ero bat odikentzat. Jarra dezagun festarekin, iratxek ainakai. Oie, niri pilo bat gustatu zait remix hau, Osea, Normala. hartzen duzu altaboz bat eta eramaten duzu, eta bueno, zelako festa, montatzen duzun, ez? Hondartzan, mendian, parkean, ez? Zuk badaukazu altaboz horietako bat, esaten bai. duzu hortik eraman, bai. Begira, daukat hemen bat, gainera, Aha. guapoa, Begira. Zuk badaukazu publikoa hemen dagoela aprobetxatuz, eta nola eskertzen den pandemiaren azken txapa honetan berriz ere jendea ikustea prekauzio guztiekin eta distantziak mantenduz, baina zuen berotasuna sentitzea garrantzitsua da guretzat. Zuek baduzu horrelako bozgora jurik Bluetooth bidez konektatzen denik, edo altxa ezala eskuan, nor du horrelako Begira, bat? horrelako bat, ez daukazu, Inor, ez dute altxatzen hau Lotxa nahi igual, dutelako. lotxa daukazu, baina, venga, no? Hau nahi dutelako, ez dute Altaboz bat bai altxatzen. daukazu, ez? Ez daukazu, bueno, orduan, Banatu ditzakegu. banatu ditzakegu batzuk, ez? Bai, Uste bai, dut, bai. hemeneko dauzkagula lau altaboz, ez? Hor daude, altxa ditzatela, bat, bi, hiru, kolorez Bat, bi, hiru, berdinetakoa gainera. lau, toma que toma. Hau da gure aukera. Lau, horietako bat agien niretzat zen, ere azar xamar dago. Nik badakizuk etxean daukazula bat, azkean. Zarra, izan Haientzat izan Vale, behar da. vale. Lau, bueno, lauak zuentzat. Bai, hori da. Lauak zuentzat. Argi geratu da dira. Influencer bada kainakai, beti follower bila ikusten duzu zer egiten duen. Bai, Ba, oso ondo, horretarako zozketa bat martxan jarri dugu, edo lehiaketa bat zuen parte hartzea eskatzen dugu, lehen ekitaldiaren hasieran esan dizuet, i gazte Instagram kontuan, lehen guapo atera dugu argazkitxo bat, ez dakai?
Bai, begira, ezken ni naizela super influencer. Egingo dugu orain zozketa, hemen, zuzenean, begira, ikusten duzue? Hor dago gure kontua jarraitu igazte, Daukat hemen prestatuta borradore bat, eta, toma, ikusi duzue. Bi argazki atera ditugu, bat normala eta bestea hori atera ditugu argazki hauek, super mole, ateratzen gara. Agian jarri bestea. Bat, bi, eta... Ui ba, begira. Hiru, hori gerorako. Elazei. Ai ama. Ez kontua, honekin lotura zuzena du esaten ari garen honek. Publikazio horretan, publikatuta dago? Orain, begira. Vale. Kompartir. Zabaldu, jazta. Ikusti dezakezue. Eta orain zer egin behar dute? Publikando, listo. Ai, baina beste egotzeko esan dizut ezago? Bueno, berdin du, asumituko dugu egin duguna. Kontua da, publikazio, orain txaigo dugun publikazio horretan, komentario bat zuen iruzkin bat eskatu nahi dizuegu, zuen bi lagun aipatuz. Hori da, bi lagun, bale? Abildua, Peio, Abildua, Eider. Zuen bi lagun aipatu iruzkin horretan, eta saripotolo bat esan barru, baina unik uste saripotolo bat baino handiago dela. Agian unboxing egin dezakegu. Venga, egingo dugu unboxing. Ostras, hau zer da, iPhone? iPhone 12. Ostras, 12 ba. iPhone 12, a ver? Uste nuen, bueno, 12. Edo 12 izan bartzen. Baina non dago... Nor nahi du iPhone 12 kargagailu bat. Baina non dago mobila? Ez dakit. Hor dauka, bale. Markelek dauka. Oraintxe izango dugu Markelekin hitz egiteko esku honetan dago orduan. Bale. Bueno, orduan ni banoa eta gero jarraituko dugu zozketarekin, ez? Beldurtzen hasian egoen ze, jakin badakit ondo asko gainera Gipuzkoan barrena herri aritu zarretela igaztaren dinamikarekin, eta esan dut, iratzek utzi du mobila hortik galduta. Bueno, Markelek dauka, oraintxe joango gara. Ez naiz desastrea, bale? Así que, bueno, ba, aurrera. Iruditzen bazaizu jarraituko dugu festarekin. Parte hartuz, beretan diotxugu, iPhone 12 hau zuena izan daiteke, zuena izango da. Beraz, lehen erronkako, altabozak barkatu, iPhone 12 gerokoak. Lehen erronkako lanik onena da... Eta berriz ere, milioika oiu. Harima urratu arteko milaka oiu. Zer esaten ari garen jakin gabe, euskaraz abesten ari den publiko bat ahotsa uzten ari da. Amets bat dirudi. Bat batean, guztiz esnatu naiz. Amets bat zen. Ametsetan ari nintzen. Telebista piztu eta reggaetoi bideoklip bat dago martxan. Irratian, oztunaren abesti bat. Noiz iritsiko da gure txanda. Eta lan honen irabazlea da, eta hemen gure artean daukagu, Oier Gaztezi! Txalo bero bat berarentzat. Bueno, bozgorailuak zuen artean manatuko ditugu, Oierrek eraman duena kasu honetan da, eta emango dizut, iPhonea. Hau zuretzat, bueno, nik jamango dizut. Zer moduz? Zer erakutsi nahi izan diguzu aurkeztu duzun lantxo honekin, dinamika honekin, esai guzu Oier? Ez dugu entzuten bere Oierre mikrofona zabaltzen baduzu, mesedez? Bere, mai? Bale. Ez. Gerturatuko naiz, eta nire mikrofonotik zerbait entzungo da. Esan? Ba, hemen daola talentua oso urrutia jungabe, eta hemengo gaztek entzuten baitegu, hauek jarraituko dutela musika sortzen, da hoi da nahi duna. Jendeak entzun dezan, hemen daola talentua, eta ez erregetoia, latinoa, eta entzun gabe hemen euskal musika. Bale, oso ondo. Markel Olano, Gipuzkoako aldu nagusia gurekin dago, egunon Markel. Gurekin egon nahi izan du, jaialdiaren amaiera honetan. Ez dakit, mikro pasako diot Markeli, o Markel mikrofonatua dago? Bai, emaiozu, ze bestela luzegia egingo zaio bestela itxaron aldia. Hau zuretzat da. Hau da, saria, Ze, jakingo bat zen uzen mobil patata ditugu nortik. Bueno, Markel, pixka bat eseri zaitezken mila esker. Oierrek egin duena tiraka, nik zera galdetu nahi zu. Talentua badugu hemen, ez da? Talentua badago. Ikusi dugu, ez? Mikroa emon. Bai, ez dakit, bai, ikusi dugu, hemen bertan ikusi dugu, laburrean ere zenbat talentua daukagun, eta nik esango nuke gaina gaur egun, ez? Gazteentzako
Bueno, gertukoa diren kontenido batzuk euskaraz egitea hori danak behar dugula, eta euskal kultura behar dugu eta hizkuntzak ere behar duela. Eta Oierrek esan zuen bezala, Oierrek esan bezala, azkenean gure txanda da. Eta txanda hori baliatu behar dute gazteek. Gazteek hartu behar dute ardura hortan, euren konteniduek eurek sortzeko eta gero sare sozialetan elkarbanatzeko. Hori da niretzako helburu nagusia eta igazte dauken aukera da hori ez, jendeari tresnak ematea, prozesu hori egiteko eta danan artean euskara ere kontenidu hauetan, ez bakarrik eskolan, eskolatik kanpora ere, aisialdian eta divertitzeko moduan, gero ez da presentzi gehiago Bai, gure bizitzako alor guztietara ekarri, ezta? Zer ditu zaizu, Markel, hitz egitetan gara aprobetxatu, Oierren lana? Bueno, azkenean, iruditu zait emotiboa, osea, lantzen duela emozioa baita ere, ez? Hau diversioa da, baina baita ere dauka sakontasuna handia, eta nik uste dut azkenean euskaldunak izan da, eta gu badakigu euskaldunak garela euskara daukagulako, ez? Eta euskara egon behar daleko guztietan. Mezu hori, ez, horrek barrana moitzu ditu, eta nik uste dut emozioa ere behar dugula. Ez dakarri burua, baizik baita ere emozioa. Oso, batxalo bero bat Markelentzat. Eta, Oier, txeko batekin mikroarekin. Bai. Esan diate, bigarren aukera bat emateko, sekulako lanak hartu dituzu, entzun nahi zaitugu. Konta duzu orain bai, mikrofono irekian, zerekin nahi izan duzun ikusi berri dugun lan honekin? Argi dago jende asko ez du entzuten euskal musika, gehiago entzute dela latinoa eta latino reggaetoia, oso ezaguna dira. Baina nik erakutsi nahi izan duet, hemen dagoela talentua, euskal musika entzun behar dela, eta euskal musika ez da hola gaizki, jende asko lotxatu egiten da, edo lotxa ematen dio esatea euskal musika entzuten duela, eta ez da hola, euskal musika talentua da, euskal musika asko da, eta euskal musika kristana da. Eta oso nitza da, txalo bat Oierrentzat, mila esker, eta osasunarekin urratu. Eskerrik asko. Saribuzka. Ez, saribuzka eta... Itxoin hori, ani baita auket gauza bat esateko, ze hemen baita auket beste sari bat jasizatela sariketa banatzen, eta hona idiot eman ekaitzei. Honet dirudi tombola baina, Kalo, hori da, esan da. Esplikatuko dugu, begira. Biekatko batzuk kable gabe, hola, jartzaizkizu nastuko kablek, así que zuretzat, zorionak. Zorionak! Bakarren batek esango du, zergatik jaso du ekaitzek saria, kontua da, €1 sarean konektatuta egon den pertsona horietako bat izan dela bera, lehendabiziko arronkan, berak erakutsi duen implikazioa izan da, oso handia, txoko guztietan, edozen tokira begira eta ekaitz hortzegoen. Eta, gaurkoan ere gure artean dago, eta sari berezi bat, epaimaiek esan du, bere parte hartzea hain izan da handia, atal berri bat, atal gehigarri bat, sari gehigarri bat egingo dugu bererentzat, beraz txalo bero bat, ekaitzentzat. Gaur sorpresa gabiltza hemen, Bai. Joseba, nik arazoa dut. Hemen hainbeste abeslarirekin nik orain ez dakiz abestu. Ez eta abestu behar, ez? Hau ez da adostu genuna. Joseba? Zu jetxizaraz jakingo, utziko zaitut eta egin nahi duzuna, Maialen. Baina, hemen ez du nahi inor nik abestea. Orain nik hemen abestea da astelenetako alarma bezala. Ez du inork entzun nahi. Inork. Nik gaur sintzeritate tailer bat egin nahi dizuet, begira. Bakizue, herriz herri egon gehala, bigarren denboraldi, igazteren bigarren denboraldi honetan, ez? Eta, herri guztiak zoragarriak, antzokiak zoragarriak, dena pasada bat. Baina, enaiz seguru sentitu ez da herri batean. Ez da batean, Eta hori ni Donostiarra naizela, Donostin ere seguru eta lasai zaude, karrito batean txakurrak pasatzen dituztela ikusten dezuen arte, esan nahet. Beira, guztia Eibarren hasi zen. Por cierto, Eibarren ere nire bidaiakidea izan barzena ezagutu nuen. Antxe etorri zitzaidan aurkeztera, ei tia! Ni kaina, ez euskal reggaetoia, ipuñik ederrena, kolpe, ni Maialen. En fin, bakizue hor begiradatxo bat egon zen, bai, kainakai eta nire artean. Zu bakizue gazkinean sartzen zeatenean eta bertako langilei begiradatxo bat botatzen diozuenean, begirada berezi bat, badakizuelako hegazkina erortzen bada, beraiek izango dira salbatuko zaituzenak begirada horri esker. Guk elkarri begirada hori bota genion, ez genekin nun geuden sartzen. Esan bezala, ez ginen sentitu seguru, ez da herri batean. Lehenengo herria Eibar. Eibarrera lasai joan ginen, esan ziguten arte koliseo batera gendoa zela. Koliseo? Koliseoan ze imaginatze ez du, erromatarrak, gudariak, monstruak, elkarren artean borrokan.
Por cierto, badakizue borroka horietan, batzutan irabazleak ez daudela oso argi, ez? Badakizue kasu horietan Eibarreko kolisioan zer esaten duten? Ei, barkatu hau da nibela, Bertan, bueno, ez genuen ez lehoirik, ez monstrorik aurkitu, tigre pare bat, eta kitxo, dena ondo. Urrengorria Andoain. Eta ze esango dizuet Andoaini buruz? Arraro xamarrak dira, ez? Denagatik ordaindu behar den honetan, Andoain zegon dena, barkatu. Txiste hau ere oso merkea izan da. Gero Tolosa, hemen daude tolosar batzuk. Claro, junginen Tolosara, ni Donostiarra eta Iratxe Gasteiztarra. Ez ginen Tolosakoak eta Tolosan geuden. Eta ez ginen Tolosakoak. Sikiera Bilabona ala Ibarrakoak izango bagina, bueno, baina Tolosarren gana hurbiltzea ez da erresa. Guk noizbenka botatzen genitu nola hitz klabe batzuk, uzturre, babarrunak, inauteriak. Baina, eske, gu hola gea eta, bueno. Irakasle batek, momentu batean, esan zidan, a ber, eske hauek Tolosarra dira, ja, argi gelditu zaigu denei, Tolosarra direla. Ze gehiago, bueno, gero Azpeiti eta Zarautz. Azpeiti eta Zarautzekin, naiz asko sartuko, ze Azpeiti eta Zarautzen, ojo. Ni besterik gabe esango dut gauzatxo bat. Bakizue Gipuzkoako suhiltzaileen egoitza handienak zergatik dauden bi herri hauetan? Bueno, erderaz esaten den bezala, umoak itzali beharko zaizkien. Besterik gabe. Zein gehiago bisitatu genuen? Ordizi, bueno, Ordizi oso berezia izan zen, zeni Donostin jakintza ikastolara jo nintzen. Eta Ordizin jakintza ikastolako Ordiziko ikasleak gerturatu ziren antzokira. Eta esan nien, azkenean, beste hoiek, banekien beraien existentziaz, baina antxen euskan, parez pare, beraiek Batman eta ni Robin, beraiek Pirritx eta ni Porrotx, beraiek Chill Mafia eta ni Kainakai. Artxe zeuden, nire aurrean, beraiek begira gelitu eta esan nien. Ordizi! Zer gehiago? Bueno, Pasaia eta Errenteri, hemen zaudete Errenteriko batzuk. Zuekin txanda pasa ingo dut, gero hitz egingo dugu zuei buruz, bai? Ez beldurtu, lasai, ez beldurtu. Bukatzeko Debagoien aldera junginen. Debagoiena. Lehenengo herria Debagoiena, bueno, Arrasate izan zen, Mordor ere deitzen diote, bale? Niri Arrasate esan zidaten beti zegoela laino batekin gainean. Eta gu bertara iritsi eta dena zerua urdina zegon, orduan horre esan hemen zerbait, ez doa oso ondo, ez dakit seguru nagon. Eta gero baina esan zidaten beraien patroia dragoi bat zela etala, kuku, Arrasate, en fin. Gero Bergarara, beste batzuk, Bergaran seminari xura junginen, seminari xu. Claro, seminari xu, baina hola ez da oso segurua, seminari xu. Eta, bueno, ere esan zeaten work from issue, aurkitu zutela Bergaran, orduan, horita gero, dira, edo zer egiteko kapaz, orduan nila horrez negon seguru. Gainera hori baizela kolisioa, zuzoaz Bergarako kaletatik, eta antxen zuten dira, jat, laga, mokoluk. Benetan Bergara, hori bai, bueltatu Bergara. Barkatu bai, Eta, bueno, bukatzeko Oñatira junginen, bira. Oñatin junginen leku zoragarri batera. Arantzazuko monasterio ondoan dagoen, bueno, eraikuntza berri bat, supermodernoa, antxe ginen biztak ikusten, ze gustora, ze polita dena, Oñatiko ikasleak sartu ziren arte. Sartu ziren eta ja, Iratxe eta biok ez genuen ezer ikusi. Ez dakit ze jaten duten Oñatin? Baina denak hola dira, eta bueno, ez dakit ze arazo dugun ere 96ko generazioko emakumeok ez gehala oso altuak gu ez da. Bertan zegoen Peio Zabala eta beti bezala eguraldi iragarpena egin zuen, baina kasu honetan bi, bat Iratxetan niretzat eta bestea Oñatiko ikasleentzat. Bueno, eta orain bai, badakit, urduri zaudetela denak, eaz esango eten orain Errenteriari buruz, ez? Edo Pasaiari buruz. Ba oso seguru sentitu nintzen zuekin. Etxean bezala, zu jartze dezu, ke visitar en Renteria. Pam! Nikolako badet ere, nire irian, Playa la Concha, Zurriola, Ulia. Etxean bezala, oso seguru nengon. Poz-pozik. Orduan, bai Pasaia eta bai Ororetan, lasaitu ginen. Eta esango dezue Maialen. Eta hemen
nola nahezu seguru sentitzea, bota dituzun txiste txar eta absurdo guzti hoiek eta gero. Bueno, bentsat ez eta bestu. Osa, lasai egon. Eskerrik asko. Hemen galituko nahi. Orain bai, txalobero bat, bigarren txalobero bat Maialen entzat. Maialen Sorzabalbere eta bere txispa partikularra, horrela maite dugu, horrela maitatu behar da Maialen. Eskerrik asko. Bueno, ez orain serio jarrita begira, ibilbide honetan zehar, nik zera galdetu nahi dizut Maialen, zenbat ate zeharkatu dituzu? Eta batipat ze esperientzia topatu dituzu ate hoien bestaldean? Bueno, ate pilo bat bisitatu ditugu. Begira, ze esango dizut, esaterako Eibarreko kolisioan, ate baten bitartez, espiritu batzuei deika edo egon ginen. Bergaran, sute bat zela eta ate batetik irten behar ginen, gero simulakroa zen guztia, baina, bueno, andoainera zenera beran iritsi ginen, eta hola, pila bat. Maialen ni beti anekdotak ez zaizkio falta. Denbora anekdotak kontatzeko hori bai. Bueno, eta beste hainbat eta hainbat historio partekatu dituzte kasu honetan, partekatu dituzue gazteek, sarean, hoietako batek gainera, beste sari bat, zabaltzen dugu beste zatitxo bat, lehiaketan beste zatitxo bat, GoPro Hero 9 bat irabazi du, eta esango duzue, eta nor da irabazlea? Nor da? Jakingo dugu? Venga. Nor da? Musikal bat? Bai. Perfecto. Hau hobeto ez. Hau ez da gustatu. Romantiko bat hobeto. Dramatiko ere. Hau ez, negara ino detera. Bakizu zerreketan kostatuko da? Zer? Beldurrezko. Ederki. Hau hobeto ez, beldurra. Txalobero bat, sarituak beraiek dira, ikusi dituzu beraien izenak, eta hementxe gure artean ditugu, Eider Elizondo, Ainhoa George, sexotiko George, Nerea Igarategi, Ariane Rodríguez, Jani Romero, Saio Abaie, Paula Vicente, eta Alexandra Ayala, txalobero bat, eta etorri gerturatu mesedez. Zuetariko bik mikrofonoa duzu okerrezan, txibatu didate. Gaur daukat nire alboan hementxe nire kontzientziaren ahotsa. Urbildu. Ez dugu koska egiten, oraindik. Pozik, sariarekin? Bai. Mikrofona zabaldu, mesedez. Danak zortzirako nea, mesedez. Zuen irudia nahi dugu. Pozik, sariarekin? Bai. GoPro Hero 9 bat, zuentzat. Emango diegu, Emango diegu, baina jo, ni pixkat galdera bat ere etortzen zait. Hau da, merkatuan dagoen azken, honekin ematen duzu, horrela, bi paso aurrea eta badirudi berez era juntzela, grabatzen duanak segulako estabilizadorekin, baina, klaro, hau bat da, eta zuek zortzi zarete. Claro. Pentsatu duzu zerbait? Bai. Eta ze pentsatu duzu, Eta orain egiten du batek. Opa! Bueno, retornoa zen, lasai. Mikrofonak funtzionatzen du. Ze pentsatu duzu, benetan? Zeinek eramango du sari, hau partekatuko duzu, edo lurrera bota, desguaze batu, eta... Partekatu ingo dugu. Bale. Bueno, negoziatuta dago orduan. Mila esker, txalobero bat beraiei, beraien edukiak partekatzeagatik. Bueno, hau da, esketxak, bikoizketak, memeak, edukipila sortu dituzte gazte, coverrak, podcastak, eta guzti horretaz gain, dinamikan zehar ere, eta zuei galdetzen dizuet, kroma bat ere izan duzu, ez? Eskoletara kroma batekin lanean aritu zarete eskoletan, kroma bat da, ez dakinarentzat, pantailatxo berde bat, edo urdin bat, non gero hori ordezkatzen den, beste irudi batekin. Kontua, hau zertarako da, adi guztiok, beste momentu gailur horietako batekin goaz eta adi guztiok, adi kainakai, azkenean saltxa guztietan beti emakumeo dago. Bai, ni nago super urdiri, azkenean nola geratu den ikusteko. Jakintzazue, iritsi dela primizian zuek guztiok, kainakai protagonista duen, eta zuek ere protagonista zareten, bideori esklusiban ezagutzeko momentua. Txalobero bat eta ikuste ezagun beraz. Hementxe emaitza, zuekin, Karrik asko.
bat bider, betirako eta eder, baina jaur ez dago ezer, ez dago ezer, begira hemen, ikusi duzu sua zer den, azken marra pasa zenuen, pasa zenuen, gidoia ez da zuk uste bezala, horre txori potan irazala, hemen idatziko dugu dena, ipuinik ederrena, printzesa hau esnatuta dago, ez dela uste bezala, horre txori potan irazala, hemen idatziko dugu dena, ipuinik ederrena, printzesa hau esnatuta dago. Ez dute txaroten aukera bat, erloju hori botata daukat, ederra eta piztia naiz ni biak batera, nik daukadana beste, inork ere ez dauka, ezazu segi bilatzen gaztelu irrian lortan, ez kristalezko xapaidun urrezko kaioletan, ies egin dut urrun, nik hormak lehertu ditut, atera zaitez itotzen zaituen soinekotik kalba duzu, gidoia ez da zuk uste bezala, horre txuri batan irazala, hemen idatziko dugu dena, ipuinik ederrena, printzesa hau esnatuta dago, ez dela uste bezala, horre txuri batan irazala, hemen idatziko dugu dena, ipuinik ederrena, printzesa hau esnatuta dago. Ez kontatu ipuin hori benga, sotan kiskali dut zure mozorroen denda, sagarra otxo eta lotiaren leyenda, ipuin hau spoiler batekin hasten da. Ez kontatu ipuin hori benga, sotan kiskali dut zure mozorroen denda, sagarra otxo eta lotiaren leyenda, ipuin hau spoiler batekin hasten da. Gidoia ez da zuk uste bezala, horre txori batan irazala, hemen idatziko dugu dena, ipuinik ederrena, printzesa hau esnatuta dago, ez dela uste bezala, horre txori batan irazala, hemen idatziko dugu dena, ipuinik ederrena, printzesa hau esnatuta dago. Kaina kai, baimenik gabe, printzesa hau esnatuta dago. Ipuin hau oraindik idaztear dago. Elkarrekin egingo dugu. Hormak lehertuko ditugu. Txalo zuentzat, zuek izan zarete protagonista bak hemen kainakairekin batera. Nik zera nahi du jakin, zuetariko nork ikusi du bere burua hor, altxa dezala eskua? Denak ia denak, lotxatiren bat agian egonda parte hartu ez duena, baina mila esker, eta oraintxegoa zurekin lehen txantxa moduan esan dut bozgorailuetako bat niretzat, eta konturatu gabe GoProa nirekin eraman dut, baina hau zuena da. Beraz, zuen artean banatu. Mila esker, Kai, zeiru ditu bideoklipa? A ber, entzute zait, bai, pila bat gustatu zait. Nik uste dut protagonista onak izan ditugala bideoan, ez da? Denak, denak hartu dituzu. Eskerrik asko, en plan, hori parte hartzeagatik, eta nik uste dut super polita geratu dela. Gainera? Vertikalean gainera. Vertikalean? Ez que ni ez nahi dukan bideoklipik oraindik vertikalean, así que... Bai, jendeak badirudi askotan gauzak horizontalean grabatzen ditugunean, hau vertikalean jarri eta listo, ez? Dena izan da planteamendua hasieratik vertikalean egiteko, bueno. Hortxe, emaitza, txalotzeko modukoa, azken saria banatzeko momentu ere iritsi da, eta zenbat klik, eta klik horiekin zenbat une, zenbat momentu, zenbat paisaia, zenbat protagonista jaso dituzuen traolarekin, hashtagarekin. Kaixo Eneko! Hola! Ui, Jone,
Kaixo? Barkatu. Txoine, segundutxo bat, Piskat, beneko. Jone baino zuzenean ari gara. Bai, nibe bai. Nola da? Bai, Instagrametik gaude zuzenean. Egia da, Jone ari da guztia Instagrametik ematen, bale. Ez duzu esan bai, hirugarren erronkako irabazle, Bai. Hortaragoaz? Bale, ez da kasualitateaz. Eneko? Eitu? Begira. Ui ba! Eneko? Begira, volumena igoko dugu. Zentzuten zaio gainera. Kaixo, Eneko, zer moduz? Ongi. Aizu, sari bat jasotzea beti da zerbait polita, ez? Baina, kasu honetan, esan barra dukagu, Noak bere lagunak egin duela publikazio hori, eta Noak izendatu du Eneko. Beraz, Eneko hori etorri zaio saria esan dezaku, zeruti bezala horrela, ez? Bai, Eneko, esan beharra dago, zuk hemen lan gutxi egin duzula, Aizu, aurpegia ematen ari da orain. Pozik? Bai. Fenomeno, disfrutatu. Sorpresa mango diogu agian. Oker ez baldin magaude, Noarekin zaude, eta berak orain arte ez du jakin irabazi duela, ezta? Kaixo, Noa! Kaixo, entzuten gaituzue, bai? Bai. Noa, zuk orain jakin duzu, ezta? Utzidazu eskuko mikrofono bat, eskuko mikrofono bat. Hartuko du. Tampoco sin palabra. Piztu jazu eskuko mikrofono, mesedez. Geratu zarela esaten duzu. Arrapatu diot hemen ikastolan, sin más. Eta orain pixkat izututa, zeroarekin gainera. Sari ederra da, ezta? Bai. Gainera komunetik galdu zituen bere aurikularrak. Komunetik jauzi ziren zure aurikularrak? Hori da, aurikular batzu jubilatzeko modugun originala, ez? Hartu zenituen hori da galdera, hartu zenituen komunetik? Bai, eta bueno, nik itxasoan. Etxe, baino, komuneare hori ziren, baino... modu nola esan da. Aurretik edo ondoren? Aurretik zer. Bueno, zuk esango duzu. Komuna garbi zegoen hori zirenean edo ez? Bai. Bueno, vale. Bada zerbait. Bueno, mutilak, eskerrik asko gurekin zuzenean batzeagatik eta disfrutatu zuen oparia. Zuei. Gero arte, musu bana. Agur. Gero arte, eta eskerrik asko zuri ere Jone, txalo hau ere Joneren da, jarraitu hau guztia Instagram bidez ematen. Jarraitu Instagramen. 2 minutu dituzu ez, gaurko ekitaldiaren hasieren esan dugu, igazte Instagram kontuan publikatu dugu post horretan, zuen komentarioa ez, zuen iruzkina bilatzen ari garela, eta iruzkin horretan 2 pertsona zuen 2 lagun izendatzea da eskatu nahi dizueguna. Hori egiteko, 2 minutu baino ez dituzue, 2 minutu barru jakingo dugu zerbait. Feels like the echo of my mind. Feels like a stroke of sunshine. Feels like a soul that could be mine. Feels like nothing you know. Sounds like it's you that's for me. Sounds like the sweetest symphony.
Beraz, Bambu Dance Akademiako lagunein, eskamutilei, horko bigarren agerraldia egin dutena, eta geratzen zaizkienak. Hau dela flowa izatea, probatu zuek, edo neronek, hemen lurrean bota, eta berdin ez dateratzen. Hor daude ordu asko. Eskerrik asko, beraz, Bambu Dance, gertu-gertutik jarraituko dugu zuen arrastoa. Esan barruen, Iratxe, Kai, zatoz nirekin, baina zatoz mobil batekin. Oraindik ez daukat mobila, baina esan didate, postean, 1.300 pertsona baino gehiago gertu dutela parte. Benetan. Hemendik daude gogoak altaboz bat izateko, Googleen igo dugun iruzkinan 1000 komentario daudela? Gara super famous. Bueno, edo benetan bozgoraioak biziki nahi dituzela. Edo biak, ezakit. Nik uste dut dela gu biok agertzen garelako, Egingo dugu atzera kontaketa? Bale. Nor dauka mobila? A ber, mobila hortik. Mobila behar dugu. Ez, bueno, mobila esan nahi dute, hemengo produkzioko mobila. Ze jende jatorra, jendea beraien mobila eskaintzen. Eskerrik asko, Batzuetan arazo teknikoak sortzen dira, baina, bueno, hemen gaude, bapeskat, hitz egiteko, Zu zer modu, zer Badator, ni oso ondo nago. Begira, zuretzat. Jazta, beka, begira. Daukagu mobil horretan oso aplikazio modernoa eta egiten ditu zozketak, oraintxe, zuen parte hartze guztien artean sartzen ditu, eta egiten dugu random aukeraketa bat, eta jarri lau, ditugu, lau, hor daude, 1, 2, 3, 4 bozgorbailu ditugu. Bale. 1000 eta piko komentario flipatzen aren, Bale, a ber, hemen gaude ez da. Bai. Ikusten da mobila. Ez da ikusten. Itxoin, a ber, wifian sartuko naiz. A ber. Ea zer dion nire kontzientziak, oian, Igaztera dago jarrita, eta Bluetooth. Bale, kamera horretara esaten diat erakusteko mobila, ze berez horko hor ikusi beharko litzateke, baina. Bale, bueno, erakutsiko dugu orduan telebistara, bale? A ber. Ea nork eramaten dituen bozgoraio. Gelditu hemen zu. Bai? A ber, Argitan, eman buelta eta geldi jarri. Wow, a ber. Ui? Bale. Ez que, refreskatu nahi dut ikusteko ondo? Refreskatu, bai. Refreskatu? 1000... Gerturatu. Ikusten da? Gerturatu. Gerturatuko naiz gehiago? Hor? Begira, horrela, ni ikusten dut baita, bale? Nola egiten ditugun gauzak, alden moduan. Begira, bueno. Batzuetan alden moduan. Bueno. Hortxe. Begira, ikusten duzuen bezala, 1471 iruzkin, bale? Toma, hori txalo bero bat merezi du, ez? Bale. Ni hartuko dut publikazioa. Bale, egin horrela, Iratxela. Sartuko naiz komentarioetan, eta egin dut tiki, eta justu geizten denean, bale? Izango da irabazlea, bale? Ea pantailan ikusten hori da. A ber, tiki. Ja, geldi, bat. A ber, bat, 2, eta... 3, bale, I Gabilondo, Amar... I Gabilondo! Hemen dago I Gabilondo, Amar? Ez? Produzioko norbaitek apuntatu ditzala izena hau emesez. Ikastetxean dago I Gabilondo, ea ikastetxeko irudiak ikusten ari gara, I Gabilondo... I Gabilondo, bale? Bat izango da. Beste bat? Ez da Iñaki Gabilondo kazetari izango, ez? Hombre, espero, ez? Imanol, Antzuola, Real Sociedad, toma que toma. Futbol zalea. Bai, da influencer baita. Hemen dago edo ikastetxeren batean? I Gabilondo, oso ondo. Begira. Non dago? Hor irabazlea. Venga, beste bat. Venga, irugarrena. Tiki. Vale, listo, ya. Manerice. Hemen dago? Maren mítica. Maren _erice, Euskal Herria. Hemendik dago? Hortik dago, begira, esku altxatu du hor norbaitek. Bai? Ala, beste alto bat sortik. Oñatiko institutuan. Eta azkena, laugarrena eta azkena? Ez, falta dira bi. Bi? Bai. Eta, txuk. I Gabilondo berriz ez. Sorry. Bi ez. Barkatu. Neri ez diat utzi bat eramaten, batekin nahiko. Tiki, Oier. Hau, Oier Gaztezi. Epa! Oier Gaztezi ja, sari potona dauka, Ai, ama! A ber, legez tokatu zaio. Ez dut aprobos egin, Legez tokatu zaio. Zer egiten dugu, tokatu zaio. Tokatu zaio. Bai? Aizu, tokatu bazaio, tokatu zaio. Nik ez du tramparik egin, ikusti duzue. Venga, eta beste bat. Azkena.
Oier gaztezi da, winner gaurko baino, winner. Eman du iPhone 12 bat eta hau. Bai. MVP. Venga, azkera. Bera, jui, me cago en la leche. Es que begira, ni naiz desastre bat, benetan, Ai, Iker, ez. A ver, venga, Listo, edo zein zen? Bat, bi eta tiki. Basko. Nor da Basko? Basko. Basko _C_A. Ai, begira, ikaste. Oñatiko institutoko norbait dela, esango nuke, altxa bezala eskua. Basko _C_A. Bueno, horti dago, sekulako iskamila sortu da, bai, hor dago, konfirmatuta. Bueno, listo, lau bozora joa banatuta, Oier winner. Orain, badakigu, ezin ditugula, zozketa egin. Hau zuretzat, Oier. 750 komentario baino gehiago izan da. Bueno, iritsi gara amaiera partera, baina amaiera mundiala dugu, azken kartutxoa zuentzat gordea daukagu hemen esku artean, eta honekin batera bi lagun aurkeztu nahi dizkizuet, bereiek dira Irati Rodriguez eta Maialen Bermejo, txalo bat, hemen nire eskubialdean ditugu. Jendeak publikotik egiten dio horrela, ezagutzen dituzu ez da? Ezagunak egiten zaizkizu, zer dira, egiluzekoak? Bale. Dena etxean geratzen da, Euskal Herria oso txikia da. Bueno, hauek taula gainera igoko dira laster, baina ez dira bakarrik arituko, ez? Izan ere, kai desagertu eginda, hortik. Bueno, ikusten duzuen, uste nuen izkutatuta egongo zela. Gehiago izkutatzea eskatuko diogu. Izkutatu gehiago. Kai-nakairekin batera hortxe ikusiko ditugu eta oraintxe taula gainean Irati eta Maialen. Eta hemen txamaituko dugu, altxa denok zuen aulkitik, hemen txamaitzen dugu, zutik jarri mesedez. Ez mugitu, baina zutik. Mesetan bezala, hau zutik, azken txampa zutik da. Osondo, listo, gora energia horiek hemen dira gure artistak eta hemen da ez dakit kantua interpretatzen, bi artista hauekin elkarlanean, kai-nakai, mila esker gazte sortzaile hauei, mila esker Aldundiari, mila esker Markel, mila esker zuei hemen aritu zareten guztioi, eta mila esker, oraintxe ez ditugu ikusten, baina hor pantailaz bestalde ikastetxetako bakoitzean jarraitzen, minutu guztia jarraitzen aritu zareten hori ere, mila esker. Disfrutatu udaz, ondo segi, gero arte! Maitea zer da, gaur jakin dut berarekin egoten zarela. Zuen musuen sutan gaua piztu zela, baina jendea zazuk uste bezala. Badakizu zer, zuk nahi baduzu ala izango da, ez dut irten atea, baina orain jamaitea, ez dakit zer nahi duzun nigandik. Esan zer nahi duzun nigandik, ze kriston nahi duzun nigandik. Ez dakit zer nahi duzun nigandik. Zegin dut niko ker noiz nola eta zer, ari garenean berekin zaude. Niretzat ez dago besterik hemen, ez gaitzala ezer banandu sekularren. Bere goera nahi badezu joan, jarraituko lasten eta nekikoan. Kalean hirurok ikusterakoan, irukien hor dago erdian eta nortzokoan. Zuk nahi baduzu ala izango da, ez dut irten atea, baina orain jamaitea, ez dakit zer nahi duzun nigandik. Esan zer nahi duzun nigandik, ze kriston nahi duzun nigandik. Ez dakit zer nahi duzun nigandik. Bide egin nahi nuen zurekin, esoilik egitea, gauero amets bat zena, esnatzen da beste batekin. Zuk nahi baduzu ala izango da, ez dut irten atea, baina orain jamaitea, ez dakit zer nahi duzun nigandik. Esan zer nahi duzun nigandik, ze kriston nahi duzun nigandik. Ez dakit zer nahi duzun nigandik.